bizitzen ari garen egoera honen gainetik behar dugulako kultur eredu sendo bat, anitz bat eta aurrerakoi bat, orain ez daukaguna. Azken finean, kulturak laguntzen gaitu pertsona kritikoagoak izaten, kulturak egiten gaituelako garena, eta era berean hausnarketa bat bideratzeko sortzaileon lanbaldintzen gainean. Bati bino gehiago hori aditu dio dalako, bizitzen ari garen momentu honetan ikasten ari dela, bere bizitzarako egitan, benetan, beharrezkoak dituen edo beharrezkotzat jotzen dituen gauza horiek estimatzen eta baloratzen. Eta paradogikoa badirudi ere, kultura, orain arte, nahiko baztertua eta egoera kezkagarrian dagoen hori, inoiz baino gehiago kontsumitzen ari dela uste dut eta jendartean aldetik inoiz baino eskaera gehiago dagoela. Pentsatzen dut hausnarketa bat egon beharko duela kultura kontsumitzeko moduan, une honetan gure borondate honenarekin ari gara gure emanaldiak eta gure idatziak eta partekatzen eta ikusten ari gara zaletasun handiago bat dagoela momentu honetan, aurretik baino handiagoa, eta horrek ere zeozer hausnarketa bat ekarri behar du zaleengan. Zergaitik, hemendik aurrera modu berriak asmatu behar izango ditugulako, kultura zabaltzeko eta lanak zabaltzeko, eta ezinbestekoa izan beharko dugulako kulturzalearen empatia hori eta laguntza hori bai sortzaileenkiko, bai kultura zabaltzen duten erakunde edo bideekiko.